Arratsaldeon eta ongi etorri danoi, Endesa Liga da, Endesa Ligako 13. jardunaldia jokatuko da, gaur eta bihar bitartean, Euskal taldeek gaur jokatuko dituzte, dagozkien partiduak eta hemen Miribilan, Bilbao Basket eta UCAN Murcia aurrez aurre. Oraintxe bertan, Laster aurkeztuko dute taldea, Bilbao Basket taldea, azken biak galdu egin dituzte, etxean lehenengoz Cajasolen kontra eta baita lehengoan Euskal Derbia Gasteizen ere. Jardunaldian aurretik da markagailuan Lagunaro CAI Zaragozaren kontra, 8etan hasi da partidua, eta gainera Blancos Rueda Caja Laboral 8:30, Asefa Estudiantes Herbalife, Barcelona Blusen Monbus, Juventud Cajasol, Unicaja Canarias eta bihar beste bi partiduak. Gaur hemen Juan de la Vega arratsaldeon, Raúl López ez da ondo. Arratsaldeon bai Asier eta ikusentzule guztioi, bai bigarrenez baja izango da antolatzaile Kataluniarra astelehen honetan bertan konfirmatu zen bere ezker izterrean kuadrizesean elongazio bat duela, zuntza austura txiki bat eta baja izango da, berak onartu digu uste baino hobeto dagoela, agian larunbatan jokatzeko moduan izango da, baina gaur behintzat ez, eta beste taldeak Murtziak Arerioak ere baja bat izango du, Juan Ignacio Jasen orkatilean eskintza dauka eta ez du gaur aritzeko horik izango. Hor ikusi duzue, Raúl López partidu hasi aurretik egin dituen ariketak izan dira hoiek. Josan Aldalur, arratsaldeon irabazi beharra du, kopan lekua ziurtatzeko Bilbao Basketera. Hala ematen du ez, zenbakiak neko garbi adierazten dute, Bilbao Basket asko hobeagoa dela, eta partiduero 11 puntu gehiago lortzen ditu balorazio arloan eta bi baloi gutxiago galtzen dituela. Zenbaki txikiak ematen dituzte, baino partiduero pentsa ez zenbateko aldea dagoen eta kantxa faktoreak nik uste zerbait izango duela gaur. Izan ere, derrigorra da ia Bilbao Basketentzat kopan sartzea eta UCAN Murciarentzat berriz ametsa izango litzake. Babesleari segundu batzuk bere alagara partidua kontatzeko. Amairugarren jardunaldia Endesa Ligan Miribilan. Bilbao Basket eta UCAN Murcia aurrez aurre kopara sartzeko postuak dira jokoan eta gogoan izan Bilbao Basketek azken bi partiduak galdu egin dituela, horregatik oraindik 8 garaipen dauzka eta 4 porrot, Murciak berriz 13. lekuan 5 garaipen eta 7 porrot. Ez du sekula irabazi hemen Murcia taldeak, UCAN Murciak ez du sekula Bilbon irabazi, 5 bider etorri dira ona jokatzera, eta 5etan Bilbotarrak nagusi. Esanguratsua izan daiteke datua partidu hasi aurretik behintzat, Josan. Bai, hala ematen du ez, eta lehen aipatu moduan zenbakiak esaten duteneko garbi talde hobeagoa dela, eta juntezkotasun gehiago erabiltzen duela, ez, badirudi etxean jokatzeak eta beharrak ere bai, ez, kopari begira, presio pixkatere izango dutela Bilbotarrak, baina hala ere nire ikuspuntutikan gaurko partida irabazteko ez erreza, baina irabazteko beharra badauka, ez, Bilbao Basketek. Ziziz, Basileiadiz, Munbu, Herbel eta Hamilton aserako 5ekoan Bilbao Basketi dagokionez. Eta UCAN Murcian berriz, datu nagusiak oietxek dira, 78 puntu pasatxo, erreboteak 30, asistentziak 14, balorazioan 74, datu nagusiak Endesa Ligan, eta aserako 5ekoan Raglan izango da jokua antolatzen, alboan Berni Rodríguez izango du, Oscar Quintanaren taldeak, eta gero Geidens, Antelo, eta barrukaldean jokatzeko Lewis, Pérez Pizarro, Calatrava eta Martínez Fernández. Gaur 3 epaileak hemen Bilbon, Miribilan 13. jardunaldian, eta Fotis Katxikariz bere taldekideei bidea berriro ere nun dagoen iparra ikusi eta berriro ere bide honean sartu behar direla esanez. Bai, atzera begiratzen badugu pixka bat, igandean galdu zuten Gasteizen azkeneko jokaldian, ez? Han akatsak, horrelako partida estuetan akatsak oso gaizti ordaintzen dira, eta hori gertatu zen, eta azkeneko partida hemen Cajasolen aurka, Cajasolek erakutsi zuen hobekuntza nabarmena egin duela, eta ez hori bakarrik, 20 errebote galdu zituela bere saskiazpian Bilbao Basketek, eta horrek gehiegi zigortu zuela, ez? Azkeneko aukera,
emaitzari begira. Partidu hasteko dena pres bada. Miribilan gaur ere jendea hurbildu da bai, naizta asteazkena izan, hurbildu dira zaleak Bilbao arena honetara. Hasi egingo da, norgehiagoka. Musika isildu egin beharko da horretarako, lehenengo. Jauzia egiteko Antelo, hemen Bilbao Basketen ibilitakoa gainera, eta Hamilton, baloia beltza izango da, aurreneko baloia beltza. Zisisek eramango du aurrerantza, erasora, Mumbrú poste txikian, Bernikin, Berni Rodríguezekin, Zisisek Hamilton bilatu nahi du. Hor da Zisisen barnerak eta Hamilton, bai! Oso ondo, lehenengo eraso honetan primeran bilbotarrak. Bai, bikan jokatu dute, hemen ikusi dugu lehenengo aukera beti Mumbrurentzat izaten da, baina hori ez palimada sortzen, mugimendu bikain batekin lortzen dute, alde aulara eramatera baloia eta gero kokatzea barrukaldean. Labandu egin dela iruditu zait, Antelo, baina pertsonala ikusi du epaileak eta Erbeli adierazi dio. Bai, hasier eta esanguratsua Murtzia taldearen bostekoan jokalarik altuena, Antelo bera da, egalpibot postuan jokatzen du normalean, 2 metro eta 4 zentimetro baino ez ditu, eta bera da unanetan altuena, beste egalpibota, Markus Luisek, 2 metro eta 3 zentimetro baititu. Raglan, txikia, ez du sartu lehenengo aleginean. Beraz, eraso aukera berriro ere, bilbotarrentzat izango da, Zisis. Esan digu lehen, Juan de la Vegak, Raúl López ez dagoela jokatzeko beraz, normalean minutu asko berriro ere Greziakoarentzat. Barrura Hamiltoni eman nahi zion hor Mumbruk, Hamilton ez da konturatu, ez da argibili ez dira elkar konpondu, baloia zuria da Murtziakoentzat. Gogoan izan, Murtziak, permanentzia edo onenen artean egotea, igaz, azken jardunaldian lortu zuela, orduan Estudiantesen kontra. Hor da Mumbrú, bera baloia aurrera eraman ez orain. Hamilton ikusi du bakarrik, ondo, taulan lagunduta bai. 4-0 Bilbao Basket goitik, oraingoz kamutz erasoan Murtziakoak. Bai, eta badirudi, katxikari zen proposamenaneko garbia dela, gaur Hamiltonen eguna izateko aukera asko ditu, eta barrukaldean jokatu ezkeo inorez daukate errez gelditzeko, laguntzari gabe. 4-2. Lehenengo saskiratzea lortu dute Ukanekoek, badoa Zisis bera bakarrik, pertsonal egin dio Joe Raglanek, txikia esplosiboa, elektrikoa mutila. Sarrerak egiten badakita jaurtitzen ere bai. Orain, bidea moztu egin nahi izan dio Zisise, pertsonal eginez. Erbel, Hamiltonek urrunetik, bai! Ondo Hamilton! Oraingoan ere, distantzia hori ere badauka Brooklynekoak. Bai, iruko marraren noitzien kabeliatzen du eta porzentai honakin gainaz, eta hemen ikusi dugu uste gabean harrapatu duela Marcus Lewis. Azerritar oso interesgarria, baina hala ere ikusten ari gera Hamiltonekin ezin duela, defentsako garaian. Eta orain hori Hamiltonek txapel ikusgarria jarri dio Raglandi buruz. Komentatu ligako lehen 6 partida galdu zituela jokatu lesio bategatik, baina itzuli denetik taldeak nabaritu duela eta errekorra 3 garaipenekoa eta 3 porretekoa duela Raglanekin. Basileiadiz, Zisis eta Mumbrú. Zisis berriro ere. Mumbrú, bera bakarrik eman nahi zion hor Hamiltoni, bai aurkitu du baloi azkenean oso ondo. Mumbrú taulan lagunduta. 8-2. Ondo hasi du partidua Bilbo, berotuta eta ondo sartuta gainera norgehiago. Ikusi dugu Oskar Quintanak egin du zonakako defensa bat, baino irakurketa on bat egin du hor Zizisek eta ondo kokatu gainaz barrukaldean 3 jokalari apurtzeko defensa hori. Lewis, oso luze, gakoaz nahi zuen sartu hor baloia saskiaren barruan, baina joan egin zaio, baloia hala ere oraindik ere kanpokoentzat izango da, Ukamekoentzat. Antelo, jaurtik eta labur, eta Zisis kontrarasoan irteteko prest, Erbel zegoen baloiaren bila, ez du garbi ikusi pasea. Ez, Antelo belditu da hor protestaka eta Erbelek abiadura sartu dio kontrarasoari, eta hala ere ez du aukera on bat
ikusi Zizisek pase hori banatzeko. Oso indartsu, lehenengo minutu hauetan Ziziz hausart eta erantzukizuna hartuz. Bai, eta ikusten ari gera Murzia ezinean, etxean nahiko sendo dabil aurten, baina etxetik kanpo zailtasunak ditu, eta hala ematen du gaur ere, hasiera kaskarra eta horrelako abantailekin lasaitasun askorekin jokatuko du seguru asko Bilbao Basketek. Berriz ere Munbru, betiko bere jokaldi horretan esku bakarrarekin, Jaurti, 10-2, 8 goitik bilbotarrak. Geitensek esku bakar batez, etzen ba erreza. Ez, lortu du oreka, jauzia egin ondoren, punteatu egin diote Jaurtiketa, baina hala ere gorputzaren bila joan da, kontaktua egiteko eta orekatzeko eta lortu egin du. Bai, bera sartu ditu bere taldeko 4 puntuak eta nahiko modu antzekoan bi Jaurtiketak. Irukoa, iru, Basile Jadisek eta azte begiratua gero Geitensi, defendatze zaukan mutilari. Estatu batuarra, Geitens, Matt Geitens. Iowa University nibilitakoa. Bernior nora ezean, sartu da baina ez zuen lagunik, Ziziz. Erbeli. Eta Berni Rodríguezek pertsonala. Ondo Ziziz horre, ikusi du gainaz nagusitasuna zeukala Erbelek Berni Rodríguez egon defenditzen beko zutonean, eta ondo banatu dio pasea, eta laguntza berandu xaman iritsi da, eta oso ondo, atea diote hor falta personala. Baina ipagarria partidu aseran, norgehiagoka erabakitzeko asmoz irten direla Bilbao Basketekoak. Ona Jaurtik eta Erbelek sartu egin du eta badoa markagailuan 11 puntura dagoeneko Bilbao Basket. Bai, eta badirudi Quintanak nahiko garbi ikusten duela partida, ustarterik eskatu gabe, nahiko lasai ikusten dugu, eta badaki, bere taldeak oraindik ez duela lortu sendotasunik, baina pixkanaka agian hurbilduko dela, badirudi konfiantza daukala hortan. Barrukaldetik orain Lewis. Marcus Lewis, lehen Juanek esan da bezala, 2 metro eta 3 da mutila. Irukoa Hamiltonek! Hamiltonek, 6-75 kanpo jaurtitzen ere badaki. Lehen, Aldalurrek esan bezala. Bueno, ez da erreza hori asmatzea, ikusita gainaz ze defenditzailea daukan aurrean aukerak izango ditu, baldin bada gehiago saiatzen. Jaurtiketan Porro, Tutzor, Jose Angel Antelok, esan bezala gazte zenean sekulako berriro isildu egin naiz, baina ikusten nuelako berriro ere Hamiltonek beste 3 bat sartuko zuela, baina esan bezala Real Madrileko talde txikietan ibilitakoa da. Antelo, gero Bilbon ere bai, ara, Erbel, etzen lehenengo aldia, lehenago ere alegindu da, saiatu da jokaldi hori egiten eta orain harrapatu egin ditu. Ba, Quintanak esan du, nahikoa da. Bai, ikusita zenbateko zigorra egiten jasoten, 14 punturen aldea dagoeneko, 6 puntu bakarrik lortu ditu 6 minututan eta media horrekin pentsa nola jarriko zaion partida eta nik uste dut ondo pentsatuta daukala, gustarte hau eskatzea eta zerbait zuzentzea. Entzun egingo dugu. Divide aquí, cae, la siguiente divide aquí, cae, luego rebotea. Let's go, vamos. Defense, let's go. Vamos a estar duros contactando y en ataque igual vamos a meter al tío, vamos a bloquear. Y play the move screen. No, do the start and run. Don't receive the ball, cool. Vamos a bloquear, vamos a movernos. Estamos andando. El tío empuja, lo sacan del bloqueo, hacen blue. Vamos andando, joder. Defense, arriba. Defense y rebote, vamos, venga. Berriro ere, seguruenik. Hasieran esan dituenak gogorarazi, beste tono bat egin orain noski. Atzeen aldian, hor daukaztue datua, 40 Lagunaro, Kai Zaragozako 19. Horrela bukatuko balitza postik noski naizta puntu bakar batez. Lagunaro aurretik orain. Lagunaro behar du irabaztea. Bai, Larri xamar dabil denboraldi honetan eta etxean espaldima ditu horrelako partidak ateratzen. Ez du irabazi oraindik etxean. Zail izango du, mantentzea, orduan horregatikan, hainbesteko garrantzia gaurko partida. Aurretik beraz Lagunaro, aurretik eta garbita nabarmen Bilbao Basket. Antelo keinua. Zona bakarrik, endiraino, ondo orain. Ondo
Erbel, oso ondo defenditu du. Etzen erreza lortzea saskirak eta hori, baina hor Antelo erakutsi du, ez? Erbel eta Basile Yadiz ez. Errebotea txikienak jaso du Raglanek. Bera bakarri joango alda, ez, irten egin behar Zizisek ondo defendatu duelako. Barrura Lewisi. Poste txikian orain Hamiltonen kontra, Lewis. Ez du asmatu. Saskiratzea alegin horretan, berriro Erbel. Pertsonala egin dio Antelo, berak ez, esan arren. Eta Basile Yadizen pasea ikaragarria, Horre eman dio, zuzenean hor txikusiko dugu berri horpeikapena. Ez zen bater erreza, nik angulua ikusi dut eta oso zehatza, oso pasio ona. Baina Erbelek behin da berriro egin du hau. Gaurko partiduan lau bider. Badirudi gainaz taktikoki prestatutakoa. Ikusita gainaz Antelok zaitasuna dituela, bokatzeko jokaldiak eta gero balantzea egiteko. Inork espaldi badio laguntzen Erbelek behin eta berriro aukera izango du, kontraerasoak jokatzeko, gero pasea jasoin berda, baina badirudi taktikoki prestatuta dagoela. Baina, hainbeste bider ikusi dugunean ja, minutu gutxitan, ez da, norberari ez zaio ateratzen. Berni Rodriguezen aurrunekoa da, ez da sartu. Errebotea Hamiltonen eskuetara, badoa Basile Yadiz. Bera bakarrik egingo aldua jokaldia, ez. Hamilton. Mumbrú da baloiaren eske, Zisis berriz ere. 3 minutu falta dira. Lehenengo laurdena bukatzeko, eta nagusi da Bilbao Basket. Barrura, bikoa da ordea. Zapaltzen zegoen bai. Azken momentuan aurreratu du eskubiko oina. Hala ere, ondo jokatutako erasoa. 9 puntu daramatza Hamiltonek, 8 berriz Erbelek orain arte. Eta balorazioan ikusi duzu diferentzia. Sekulakoa. Neko lasa ikusi dugu hasieraldian Oskar Quintana, baina gero uztartean erakutsi du estanda egin ondoren ze asarre zegoen bere jokalariekin. Eta badirudi erabaki duela, antolatzailea ez dagoela zuzentzen ondo bere taldea eta Josef Frantzekin probatuko du orain. Antelo. Berni Rodriguez barrurantza, Lewisen bila, ez du aurkitu, Frani eman beharko dio berriro. Ez ba, Lewis bai, kanpora atera delako, hor da Fran. Bigizton gaingainan ditu. Berni Rodriguezi, 4 segundu falta zaizkio, jabetza amaitzeko eskubakar batez. Errebotea, ez ba, bukatu eginda. Jabetza bukatu egin zaio Ukan Murciari eta txaloak hemen miribilan zaleek. Hori, defentsa hon baten seinale izaten delako normalean. Bai, defentsa hon bat bete dute. Azkenean behartuta egin du jauzeketa Berni Rodriguezek, ez du tairi jo. Eta errebotean ere ez, orduan jabetza agortu ondoren horrek adierazten du defensa zuzena eta ona izan dela. Eta Oskar Quintanak aldaketekin jarraituko du, aurkian aurkitzen duen konponbidea. Bi hegalekoak aldatuko ditu, kasu honetan bi barneko jokalariak eta oso bosteko basuarekin jarraituko du. David Barlow hegal pivot moduan ariko da. Eta Kim Tilly pivot moduan erantzuna ere Fotis Kajikarisek, Rakovic kantxaratu du. Lamont Hamiltonen ordez. Eta kaja laborali dagokionez, 14:22 aurretik dira Tabaken mutilak. Blanco Ruedaren kontra Valladoliden jokatzen gaur. Barrura. Basile Yadizek. Basile Yadizek 150 partidu daramatza. 150 partidu jokatu ditu ACB-en, Greziakoak. Eta horietan onenak noski, handienak beltzez jantzita. Bigarren ere bai, Basile Yadizek 26 eta 8 markagailuan. Orain arte erakustaldia Bilbao Basket. Bai, talde nabarmena dago saskibaloi batetikan bestera, ikusten ari gera Murziako taldea, Niko Motel, erasoari begira, mugimendu gutxiarekin, eta beste aldean Bilbao Basket behin eta berriro, kontrarosa bilatuz, eta jokalari guztiak mugimenduan jarri. Barlow, kanpora, Berni Rodriguezi. Era sartuko da. Bera bakarrik, honek ere eskarmentua badaukaba. Unikajan, orain arte beti. Eta aurten berriz Murziara joan da. Bai, Quintanak, Berni Rodriguez eta Geitens utzi ditu kantxan, bostekotik beste guztiak zaizkio gehien gustatu. Eta badirudi saiakera berri honekin nahi dula, bilatu aukeraren bat.
Ziziz bera bakarrik, esku bakar batez, ez du asmatu errebotea Barlow. Hor da Rakovic ere, Morman ere kantxan da, Frank. Eta lehenengo laurdena oso osorik jokatuko du Zizizek. Orain arte dintzat. Barlow, Frank. Geiresen jaurtiketa urrunekoa ez, ustela, Bilbotarren mesedetan. Ziziz, Mumbrú, alboan dauka, ez ba, oraindik ez ez. Orain bai iritsi zaio Mumbruri, irukoa da, ez da sartu. Errebotea ikutu du Rakovicek, kontrarasoan, Geiren, eman egingo diote, saskiratzea. Ordurako taula ikututa zeukalako. Bai, eta beak ere oso azkar onartu du, ez badirudi neko garbi ikusi duela Muermaneke. Hor da jokaldia errepikatuta. Bai. Garbi, taulan ikutu eta gero iritsi da Morman. Aspaldi ez du, horrelako partidu lasai bat izan Endesa Ligan Bilbao Basketeko orain arte. Ez du xamarrak izan dira, bai, bukaera. Ara berriro ere, orain Basilei Adiz, bai, oso ondo! Jokaldi horretan gora begira, zerura begira, harrapatu ditu Murziakoak, gezurra dirudi, konzentrazio falta hori, ez da? Bai, eta entrenatzaileak ziero asarretzen dira, ez horrelako jokaldiekin, horrek adierazten du niko garbi, katz nabarmenak direla, ez dutela gelditzen lehenengo pasea, eta balantzea oso txarra dela. Orain bai, orain ondo jokatu dute, orain oso ondo mugitu dute baloia, alde batetik besteraino, eta saskiratzea sartu du irukoa Franke, barrura Rakovic, nagusitasuna aparta, lehenengo laurden honetan, 30 Bilbao Basketek, 15 Ukan Murziak. Endesa Ligako 13. jardunaldia jokoan gaur 7 partidu. Eta hemen Miribilan aurretik markagailuan Bilbao Basket 30 eta 15 goitik. Atzeen aldian Lagunaro ere puntu bat goitik zen, hori ere albiste ona da, baina noski beste 20 minutu falta dira oraindik. Eta hor daukazue, Valladolidek 16, Caja Laboralek 26, eta Estudianteseko 25, 13 Herbalaifek. Berrogeita 29 da, aurretik atzeen aldian Lagunaro. 30 hemen, Miribilan, Berni Rodríguez, barrurantza, Frantziarrari, Txiliri, eman dio baloia, eta orain bai, orain asmatu egin dute Ukamekoek. Mumbrú, Grimau berrirore, jokatzen, orain, beraz, eman dio atzeden, Zizizi, Katxikarizek, urruneko jaurtiketa. Mumbruk berak gustoko duen bazterretik ez da sartu, Frank. Berakin doa Grimau. Eta pertsonala, egin diote Ruxe Grimauri. Alaxe da. Murtzako Kim Tili ez azkenean Grimauri adirezi dio de falta. Batzirudien Tiliri adirezten zitzaiola, baina Grimauk berak zenen onartu behar izan du falta hori. Eta komentatu nahi nuen, estatistikak eskuan, lehen laurden honetan Bilbao Basketek Murtziari eman dion jipoia ikaragarria. Balorazio arloan Bilbao Basketek 49 puntu egin ditu eta Murtziak 5 baino ez. Sartu eginda ba, azkenean Frankek egindako, Josep Frankek egindako jaurtik eta hori, 10 puntu goiti Bilbotarrak. Eta bi azken irukoiek sorte handiz sartu dira, Uzteian bi errebote emanez. Kanpora Mormanek, Basilei Adiz urrunago, hor da Greziarraren jaurtik eta ze denbora gutxi behar duen, Ze denbora gutxi behar duen Basilei Adizek, baloia jaso eta irukoa jaurtitzeko. Grimauk orain bai, orain nahita egin du gainera, kontrarasoa gelditzeko. Bai, abiadura gehiago sartu dio Murziak bere erasoari, kontraraso azkarragok egiten ari da. Josef Frank asko azkarrago sartu da aulkitikan eta badirudi aholkoa nahiko garbia dela, desoreka lortzeko eta transizioan jokatzeko. Misok ez du hor, zirrikuturik aurkitu Bilbotarren defentsan,
30 eta 20. 10 goiti bilbotarrak. Mumbrú Rakovicen bila zen. Hor, azkenean iritsi da barrura baloi hori. Serbiarra bizkarrez. Alduen moduan jaurti, baloia beltza izango da bai. Frankek ikutu duelako. Azken momentuan, Moerman errebotearen bila zen, baina Tili eta Rakovicen arteko borroka. Interesgarri izan da, Hor posizioa ezin lorturik ibili da. Ondo, oso ondo Basileiadis. Hori ere ikasitakoa izango da ba. Hori prestatutako jokaldia da. Eta airean zetorkion moduan jaurti du Basileiadisek eta sartu egin du. 32-20. Eta zuzenketa bat egin nahiko nuke, Arestian esan dute Ruye Grimauk egin diola falta Tiliri, ez ziote berari adierazi azkenean Rakovic baizik, eta orain bigarrena egin berri du jokalari serbiarrak. Aldaketa, Juan. Aian hori dela eta Rakovic badoa aulkira, bere ordez Lamont Hamilton, bikain orain arte estatuatoraren partida, eta albistea Fran Pilevich ere kantxan ikusiko dugu, gogora dezagun, Baskonaren aurkako partidan ez zuela minutu bakarra ere jokatzerik izan jokalari kroaziarrak. Bai, eskatu egiten dio, gehiago eskatzen dio Katsikarisek, itxura baten ez da oso gustora Kroaziako gazteak egiten duen jokoarekin, baina gero berak ere rotazioetan batzutan ez du sartzen. Denbora beharko du, Pilevich indikan neko gaztea da eta egokitu inberrez Endesaligako jokora eta gogortasunari eta badirudi zaitasuna dituela, eskatzen dio gehiago, defensa arloan adibidez nik esango nuke, baino ikusten ari gera bestela erasoarei begira nahiko aukerak ematen dizkiola, baina ez dauka erreza, minutuak lortzea talde hontan. Bai, baina esan nahi dut, esperientzia handia daukate, baina urteak ere badituzte, Bilbao Basketeko jokalari askok. Eta orduan hor odol berriaren beharra du taldeak, ze bestela, lehengoan bezala, 8ko rotazio batekin, eta minutu asko dira. Horra! Galdu egin du baloia Rujek, eta begira zer egin duen Tili, Kim Tili frantziarrak. Jutan, hango unibertsitatean ibilitakoa, eta gero azbel, Lyon Fillerbanen azken urteak. Guztai gainetik jokatzea gustatzen zaio, eta hortxe ikusi dugu lekukoa. Kanpora, Moerman, hau ere frantziarra da, bai! Sartu egin du! Aldean Moermanek, honek ere behar du konfiantza bere jaurtiketan. Bai, pixkanaka ari da lortzen, bere abiadura normala, baina hala ere kostatzen ari zaio, iruko marra hori bilatzea. Erantzuna Barlow australiarrak. Eta baloia ateratzeko, ondotik ateratzeko ere, arazoak orain Fran Goraino joan da zegoen eta. Bai, orain presioa defentsan Murtziak, baina hala ere goratu behar dugu 30 puntu jaso dituela lehenengo laurdenean. Ez da ere oso harritzekoa izan ere talde murtziarra, Endesa Ligako ligan puntu gehien jasotzen dituen taldea da. Alegindu da ba, Hamilton, baina baloia zuria izango da. 5-12ko partziala, Murtziaren alde. Bai, erabat sartu dira partidan, bigarren orden honetan. Agian antolatzaile falta hori somatu egin du Katsikarisek eta horrexegatik Sisic berriro kantxan da. Erasoan Barlow, Miso orain, kanporantza, eta jaurtiketa Tilik egin du, ez da sartu. Haze muturrekoa nahi gabe, nik uste nahi gabe izan dela. Baina hor, Ruye Grimauri arpegian, ez da? Hala ematu zuen bai borroka hortan. Nahi gabe jodiola bai aurpegian hor. Hor da, jokaldia errepikatuta bai sorbaldarekin, ez da? Eta Tili joan da lapurtzea baloi hori. hagin artean, ogol pixkatera izango du behar bada, hau barruan orain, Ruye Grimauk. Ez dela ezer, jokoan, baloia berriz ere, 35 eta 27. Orain arte, partidua lasai bilbotarrentzat. Ruye Grimauk, Hamilton du laguntzeko, bakarkako jokaldia ondo. Oso ondo, Ruye. Eta berriro ere 10 goitik, bilbotarrak. Dotorea, barnekaldia eta aukera bazeukan, ondo punteatu ezkeo, bikoizteko baloia hor barrukaldean, hala ere sendo jokatu du hor Kataluniarra. Kontradasoa egiteko moduan dira orain beltzak. Hor da Zisis, Hamiltoni barrura, ez dago lagunik. Hamiltonek bera bakarka egin beharko du Zisis, ina out, barrura eta kanpora, Hamilton, bai!
eta ara, aspaldi ikusi gabe neukan keinu hori, ez da? Hamiltonek hori bere burua animatzeko egiten du. Sartu da, Miso, Mostoleseko jokalaria, falta eskatzen du, epaileek ez dute, eritzi bera. Orain arte lan gutxi daukate epaileak, ikusita nola zidan partida, badirudi nahiko garbi dijoala, alde hortatikan. Eta gogortzen bada zerbait gehiago aukerak izango ditu Hamiltonek gozatzeko, gogortasuna erabiltzea gustatzen zaio, gustokoa du. Eta jokatu ezkeo beharekin hor beheko zutoinean aukerak izango ditu, gaur defensa hori apurtzeko. Marcus Lewis erakutsi du ez zukala aukerarik ondo defenditzeko, agian orain Quintanak nahi du probatu Barlorekin, eta badirudi Barlorekin zaitasun gehiago dituela, baina hala ere baindikan asko falta zaio ondo defenditzeko australiarrari. Pilepitz eta Zisis. Greziak ondo, oso ondo, eta eskuakar batez txikitu du, birrindu du baloia Lamon Hamiltonek. Hau bai, azkenengo biru partidutan Lamon Hamilton ez dugu hain ondo ikusi, ez dugu hain lasai eroso ikusi, ez da? Bai, baziru dien fiziko aldetikan arazoren bat zeukala, zuen gozatzen hainbeste jokatuz, eta aurkariak ere zaitasun gehiago jarri dizkotai aurrean, baina gaur partida proposa beharetan. Bai, ikusgarri ari da. Gogoan izango duzu gainera, nola bere esku horretan, Atzamar potoloan baduen benda txiki bat, hemen egin zuen, lehenko Cajasolen kontrako partidu hartan, baina jokatzeko modua. Agian horrexegatik egin du birrintzea ezkerreko eskuarekin. Babesteko. Hala ere izugarria izan da, gogoan izan dute taula puskatu zuenean. Ez zote du berriro puskatuko. Ez genuke nahi alakorik. Pilepitz, Hamilton. Barrura, baloi hori, barruan da, epaileen ustez. Bai, niko garbia zegoen, jokaldi hori ikusita nola zetorren beherantza baloia. Hala esan behar dugu, taula ez dela apurtzen nahita askotan, eta nahi gabe izaten dela gehienetan. Barlourana ez da sartu. Hiruko jaurtiketa hori, Roger Grimau, badoa bera bakarrik. Kataluniakoari kendu egin diote baloia. Kanpora ateratzen alegindu da, Miso, bera bakarrik egingo aldu ba. Eta orain Frantziarren arteko borroka. Alde batetik Kim Tilly, eta bestetik Adrian Morman. Mormanek egin dio pertsonala. Garbia, bai. Horta etxe joan da, nik uste. Hala emate zuen, hemendikan txapela emate zuen momentu batean, baina nire ustez Pilepitxena zen lehenago, baina ikusi dugu geho Morman joan dela, oztopatzea jaurriketa hori. Bai, eta biak frantziarrak, eta baita ere biak urte berekoak dira, biak 1998an jaioak, 24 urte. Hamilton, hau ere Frantzian jokatutako azken urteotan, Parisen. Zisis. Zizisek Fran dauka orain defentsan, oso ondo blokeoan Hamilton, ederra jokaldia. Entrenamentuta moduan hori bai. Bai, bi blokeo erabili ditu, gainditzeko defensa hori, eta azkenean lortu du, erakutsiz nolako kalitatea daukan jokalarionek. Zapaltzen zegoen, ez da? Bai, alaxe adiraztu dute epaileek, eta komentatu nahi nuen. Quintanak bera jarraitzen du, lasaitasunez, oso lasai patxadaz partida ikusten. Agian bere bigarren entrenatzailea, guztiongatik ezaguna den Marcelo Nicola argentinarra. Ez du gaipatu, baina bera da Murtzako bigarren entrenatzailea. Bera ikusi dugu garrasi gehiago egiten jokalariei. Bai, egon gara lehen, partidua hasi aurretik Marcelo Nicolakin, eta badakizue, Benetonen bigarren entrenatzaile moduan alitu zen, 4 urtez. Gero Italiako telebistarako aditu lanak, Aldalurren lanak ere egin izan ditu Marcelo Nicolak, baina berriro ACB Ligara etortzeko gogoa zeukala esan diet, eta horregatik Murtzian aukera bat eman ziotela, zeukala entrenatzaile nagusi modura Argentinara joateko modua ere, baina nahiago izan duela ACB-ra itzuli, naiz eta bigarren entrenatzaile moduan izan. Horra, Roger Grimau, poliki bere zenbakietara. Bikoetan, 145 baino ez. 29 Ukan Murtzia. Hori baino gehiago asmatu beharra dago. Bai, bestela. Jai daukazu etxetikan kanpo horrelako porcentaiarekin.
ikusita gainaz nola ari den jokatzen gaur Basket. Noraino joan da Moerman. Jende arteraino, justu kornerrean, iskina horretan. Gogoa, grina eta jarrera aparta du ba. Moermanek hori egia da. Ez zaizkio behar bada partidu borobilak atera orain arte, baina egia da Moermanek daukan guztia ipintzen duela. Hori, egiari zor, esan beharra dago. Entzun egingo dugu, Katxikariz. Sin complicar, nada. Pase y luego acabamos como antes, nada más. Nada más. Te digo, vamos así. Remember the press, okay? Next one, the press, Roger. Don't stay, you leave, and I want Moerman with Nikos. Nothing more. He opens, then one of the two bring the ball down. Better you pass to Adrian and I send off. No problem. Let's play the baseline defense. No easy shot. Don't help with number 5. If you got number 5, don't help. Que no ayudes. Te quedas con él, porque ahora la única manera de volver es triple. Vamos. 2 minutu eta 56 segundu falta dira. Lehenengo zatia bukatzeko hemen Miribilan. 13. jardunaldian gaude, gogoratu. Irabazten ari da erraz xamar. Partidua Bilbao Basket orain arte ikusi dugun erosoenetariko bat Endesa Ligan. Beti ere aurretik eta diferentziak 10-tik gora gainera. Miso, bera bakarrik, Hamilton handia da eta peso luzeak ditu, ala ere, behin da berriro alegindu da Mostolesekoa eta sartu egin du. Saskiratzea egin du. Ikusi du gainaz Pilepech zeukala aurrean eta aukera bat zeukala bere aurka jokatzeko lehen esan dugun moduan, oraindikan biun xamarra defentsako lan hortan eta aprobetxatu egin ditu bere doaiak hortarako. Hamiltonek nola lekua aurkitu duen atzeraka eginda, ezta? Eta gero nola etorri zaion laguntzera Moerman. Pilepech. Ziziz. Moerman izango du hor, laguntzeko hor da Moerman. Ez du ba, lehenengoan jaurtina izan, bigarrenean bai, keinua eginda gero, asmatu ezenik. Urratxak, noski. Mira mundu guztiak ikusi ditu, etxean ere bai. Seguro. Eta Murtziarren izarra berriro kantxoan da, Marcus Luis. Gaurkoan ere ez da bere partiarik onena izaten ari, gogoan izan behar dugu, lesionatuta egon dela berriki, bi astez egon da lesionatuta, ezker horkatian eskintza bat baltzuelako. Pasaden igandean Manresaren aurka itzuli zen, baina ez dugu oso sasoko ikusten, orain arte Marcus Luis. Jaurtik eta labur, Moermanek seguruenik bere eskuetan zeukala sinestu du, baina oraindik harrapatu da ez daukan. Bai, errebotearen bila joan da, Niko Garbi, eta gero ikusi du motza gelditzen zela eta joan da, ez baloi hori harrapatzea eta ies egin dio azkeneko momentua. Lewis da Hamilton aurrez aurre, esku bakar batez, ez da sartuko. Hamiltonek baloia esku artean, Grimauri eman dio. Partidu lasaia doa, orain arte Bilbao Basketentzat. Seguro ni pentsatuko dute, behar ditugu noizean baino horrelako batzuk ere. Hamilton, barrura Moerman, zein ondo moztu duen, ez da? Bai, zonakeko defensa jarri du hor, egokitzen ari ziren, batzutan ematen du ez, parekotasuna jartzen dutela goikaldean, beste momentu batzuetan bikoitiak eta bakoitiak, eta hor lortu dut ez, mozketa hortan eta bieta bateko defensa horrekin egin ondoren Hamiltonen gainean, mozketa hori aprobetxatzea. Ziziz, kanpora Moermani hirukoa du frantziarrak, ez da! Hemen jendeak nahi ditu ikusi Moermanen hirukoak, baina ez dauka suerte handirik aspaldian. Grimau, beti bezala, botean dagoenean baloia txak ikutu eskuarekin. Bai, bera aurka jokatzea ez da erreza, ez, beti egoten da gainean, kontaktuaren bila eskuak erabiliz, eta aurkariak hor zaitasunak izaten dio. Baina aldaketa bikoitza egingo du Fotis Katxikarisek, bazikoan aholkira Moerman, baina zena esan dute ezetz. Bere ordez Erbel sartuko zala Hamilton jungo zala aholkira, baina oraingoan bai, Mumbrú ere kantxaratu da eta Moerman ere aholkira joan da. Azken minutuan sartute gaude lehenengo zati honetan. Lewis, kanpora, Barlow,
Bera bakarrik, Luis eman. Ondo, oraingoan jokaldian oso ondo ukamekoak. Bai, Barlonek aukerazekoan iruko marra bilatzeko orkeinu bat egin du eta barrekaldia jonda, ez eta asistentzia on bat banatu. 20 segundu, Zizisek kanpora, Pile Pitxorda, Kroaziarraren jaurtiketa ez. Errebotea Raklanek. Kasikari Sasarre, oendikan jabetza gelditu zan, azkarrek egin du ez jaurtiketa hori. Bai, baina Pile Pitxek ikusi du jaurtiketa eta Barlow erantzuna ez da honek ere. Ez da beste zertarako astirik izango. Eta beraz, bukatu da lehenengo zatia Miribilan, 49 ditu Bilbao Basketek, Ukamek 35. Diferentzia nabarmena, bukatu da baita Valladoliden ere lehenengo zatia Blancos de Rueda eta Caja Laboralen artean, eta aurretik da Gasteizko taldea 37 eta 46. Eta Lagunaro ere irabazten ari da Jairen kontrako partiduan 49 eta 49 albiste honak beraz. 13. jardunaldi honetan Endesa Ligan atsedenaldia eta berehala gara berriro ere zuekin. Gero arte. Arratsaldeon eta ongi etorri berriz ere Endesa Liga da, Endesa Ligako 13. jardunaldia gaur jokoan, 3 euskal talde gaur dituzte partiduak eta gu hemen Miribilan Bilbao Basket eta UKAM Murtziaren arteko norgehiagoka eskainiz. 49 eta 35 lehenengo zatia bukatu denean, 14 goitik eta nabarmen ondo gainera erakustaldia emanez, partidu lasaia Bilbotarrak gogoan izan azken bi norgehiagoka galdu egin dituztela, lehenengoa etxean hemen Cajasolen kontra, gero Euskal Derbia Gasteizen gaur bat irudi irabazi egingo dutela, eta baita Lagunaro eta Caja Laboralek ere. Izan ere, gaur ari dira jokatzen 8 aurrera, Lagunaro eta Kai Zaragozaren artekoa, azken laurdenean dago, Lagunaro 74, 48 Kai Zaragozak egia esan aurretik izan dira, Gipuzkoarrak norgehiagoka osoan, eta Caja Laboral berriz, Valladoliden kontra jokatzen, 7. jardunaldia jarraian nahi dute irabazi Tabakenek, 37 eta 46. Estudiantes, Gran Canariari irabazten 10 goitik atsedenaldian. Hori, albistea da. Gran Canaria sekulako partiduak eta sekulako denboraldia egiten ari delako. Barcelona eta Blusensena bigarren laurdenean dago oraindik, oso berdinduta, Joventuteko eta Cajasoleko eta 11, beti gora Cajasol, Unicajak 25, Canariasek 30, eta bia Real Madrid Valencia eta Manresa Macroc Fuenlabrada. Badirudi beraz ez bakarrik hemen, Miribilan, baizik eta baita Valladoliden eta Ilunben ere euskal taldek irabazi egingo dutela. Josan, batez ere Lagunarok behar du. Hala ematen du ez, ea guztiak irabazten duten eta gaur 3 talde euskaldunak lortzen duten ez, garaipena hala ematen du, bide honetik tijoala ez, jardunaldia. Kontatuko dizuegu noski, 49 eta 35 hemen Hamilton ari ginen horri dirudietan ikusten orain arte bera da. Honena behar bada beltzen artean, Bilboko jokalarien artean 15 puntu eginda. Bai, badirudi barrukaldean indar gehiago daukala gaur Bilbo Basketek Murtzia baino, eta barrukaldean jokatzen ari dira Hamilton eta Herbelek mina handia egin diote aurkariari, eta kontraeraso azkar batzuekin nahikoa izan dela ez, abantaila pixka bat lortzeko. Eta gaur kantxan ez dagoena, Raúl López da, berarekin da, Juan de la Vega gure lankidea. Juan, aurrera. Alaxe da bai, alboan dugu, Bikeko antolatzailea, Raúl López, gaur lesionatua. ¿Qué tal está, Raúl? ¿Qué tal ese golpe, ese problema muscular? Bueno, mejor. Creo que fue un susto. Lo que pasa es que tenemos que ir con un poco de cuidado y ahora mismo, pues bueno, entrando poco a poco con el equipo y esperemos cuanto antes poder estar ayudando ya. Desde luego siempre es complicado pues ver los toros desde la barrera, ¿no? Pero si tu equipo está dando una demostración como la de hoy, es más fácil, se disfruta un poco. Sí, con el tiempo vas aprendiendo a disfrutar y hoy realmente el equipo ha hecho una gran primera parte y tenemos que intentar seguir así, ¿no? Murcia es un equipo complicado, que pueden tener rachas buenas de anotación y lo importante es intentar ser consistente los 40 minutos. Hablando de rachas, vosotros habéis tenido una racha espectacular, octubre, noviembre, genial, todo iba muy bien, hasta que han llegado 2 derrotas, puede ser sorpresa o no, pero bueno, hoy se está demostrando que eso fue un bajón momentáneo, ¿no? Bueno, está claro que derrotas van a llegar, es imposible hacer un año perfecto, ¿no?
hay altos y bajos durante la temporada. A veces es difícil mantener el ritmo que es lo que queríamos todos, pero bueno, a partir de ahí creo que lo más importante es reponerse de las derrotas y que el equipo sobre todo esté unido. Ganando hoy se estaría la Copa un poquito más cerca, a lo mejor todavía no matemáticamente, pero bueno, lo veis prácticamente en la mano, ¿no? Bueno, nosotros tenemos que intentar ganar el partido de hoy, jugamos en casa, esto es importante, y ir partido a partido. Está claro que es un objetivo, pero hasta que no estemos dentro es mejor no pensar en ello, ¿no? Tenemos ahora mismo 20 minutos complicados y vamos a intentar hacerlo un gran esfuerzo. Y a la última, sobre la Eurocup, os han tocado Nymburk, Riga y Valencia. ¿Cuál es tu valoración del grupo? Bueno, ahora ya en esta fase ya empieza a ser complicado, los equipos ya empiezan a ser bastante más difíciles, no hay ningún equipo fácil en el grupo, pero bueno, creo que esto es bonito, es una competición muy atractiva y esperemos intentar hacer un buen papel. Vale, muchísimas gracias, te deseamos una rápida recuperación. Eta, bueno, horiek izan ditugu Raul Lopezen hitzak, berehala, berak noski, lehen izango da, izan nahi du, kantxan jokatzen. Eta bere taldeak eskertu egingo du hori jakina, Zizisek berak ere bai, ezta? Denboraldi orain luzea da. Pentsatzen dugu baietza, hala ere jokalariak nahi dituzte jokatu aldiren minutu guztiak, eta hortan saiatuko da Ziziz Raul Lopez lesionatuta goen bitartean, ez? Baina ikusten ari gera gainaz jokalari greziarra denboraldi bikaina ari dela betetzen. Eta joku antolatzaile eta zari garenez, esan Omar Cookek dagoeneko itxi duela, amaitu duela Milanekin zeukan harremana, kontraktuala, eta beraz libre dagoela orain. Badakizue, Baskoniara iritsi daitekeela, eta gauzak ondo baldin badoaz, ondo bidean, da gauzak behar bezala lotzen baldin badituzte, bihar bertan izan liteke, agian Omar Cook, 30 urteko antolatzailea, Baskoniako joku posizio hori indartzeko unika janibilitakoa, Valentzian ere bai, eta orain Milanen zegoen. Taldeari kontrola ematen dion jokalaria da, Ertelekin eta konparatu ezkero. Bai, eta badirudi ez, hobekuntza egiten duela posizio hortan Caja Laboralek nahiko garbi ez, hala ematen du, eskarmentu handiko jokalaria da, eta badirudi azkar ibili direla ez, betiko moduan Gasteiz inguru hortan. Moztuta, Euroligan aurrera egin ez duten taldeetatik jokalariak hartuz noski, bestetik esan, Ivanovic eta kluba ere konpondu direla, eta beraz, Ivanovicek urte amaiera arte kobratu hartzuena kobratuko duela, baina epeak klubak ipinitakoak direla, eta gainzaririk ez. Gaurko albisteak hoiek gainontzeko euskal taldeetan, baina hemen da jokoa, hasi egingo da, bigarren zatia 59 Bilbao Basketek 35 ditu. Ukan Murziak, eta oraingoz partidua eroso xamar darama Bilbao Basketek. Ziziz, Mumbrú, Basileiadi, Zerbel eta Hamilton orain bostekoan. Eta Murziakoei dagokionez, Raglan, Berni Rodríguez, Barlow, Lewis eta Frank. Bi antolatzaileekin orain Murtziarrak, Bilbao Basketek hasierako bosteko bera sartu du, baina Murtziarrek bi antolatzaileekin, Frank eta Raglanekin. Pertsonala egin diote hor Hamiltoni, berriro ere barrutik jokatu nahi zuten eta Bilbotarrek. Basileiadiz bat horbila, Mumbrú. Ez dela pertsonalik, ondo kendu diola Bernik, baloia Zizisek urrunetik barrura! Barrura Zizizen jaurtik eta bikoa da. Jokaldi bikaina ez, hor Hamiltonekin nahi zuten jokatu behin eta berriro barrukaldean, berriz ere zigortzeko hor Marcus Lewis, eta badirudi zinean ibili direla azken momentu. Herbel, Ziziz, handauka Basileiadiz pertsonala egin dio bai. Josep, Frankek, naita jokaldia kontrarasoa mozteko gelditzeko. Ezinean hasi dira berriz ere, lehenengo pasean ezin gelditurik, oso azkar ateratzen du eta ondo gaineaz Bilbao Basketek lehenengo pasea kontraraso antolatzeko, eta ziztu bizian egoten dira, ez edo pivot bat, egal pivota, edo egaleko jokalari. Ara berriro Hamiltoni, horra, goitik bera berriz ere, Lewisen aurpegian. Ordurako Lewis ja amore manda zegoen. Nabaritzen da ez dagoela sasoik oberenean, eta behin eta berriro ari dira jokatzen ez, kargatzeko posiziorik. Ara erantzuna Lewisek. Joan egintzaio Hamiltoni, alegindu da Herbel laguntza ematen, baina ondo Lewis.
Tulsa 66ersetik ekarri zuten, Venezuelan ere egonda, 26 urte ditu. Irukoa Mumbruk, ez! Uztaian ikutu eta ara. Hor, eskuetatik ies egin dio baloiak. Franki, Berni Rodriguezen irukoa. Berandutxo iritsi da Mumbruk. Bai, ala mate zuen ez, nahiko denbora izan duela saskira begiratzeko Berni Rodriguezek eta Mumbruk esan dizu moduan, ez, eta punteatzeko ere ez da iritsi ondo. Bakarrik utzi dute Herbel, ez du barkatu! Belgikakoak nola ba, begiratu du, albo batera, begiratu du bestera. Bakarrik zegoen eta 2 puntu gehiago, 55garrena Bilbao Basketentzat. Eskotan zonakako defensak kanpokaldetikan egiteko jortik eta prestatzen dira, ez itxiak eta hemen zabal-zabala zegoen eta utxunea hor barrukaldean. Kontraerasoan Basile Jadiz, atzera, Zizisi. Zalantzak izan ditu hor, barruraino joan edo Zainegon. Zainegon da, Mumbruk poste txikian. Berni Rodriguezek baloiari ikutu dio, ala diote. Ala eritzi diote epailek. Beraz, jokoan ipiniko du, 9 segundu faltan. Mumbruk baloia, Zizis. Barrura, Hamilton, ara. Hori da hori, jokaldia orain. Bilbao Basketek. Zein ondo burutu duen gainera Herbelek. Uztaipeti pasa eta itzuliaz berriro baloia barrura. Jokaldi bikaina, ez? Bai. Ezinean Dabil Murcia, kanpokaldea zaintzen ari da, baina barrukaldean ezinik eta hor gozatzen ari dira gaur Bilbao Basketeko pivotak. Eta Bernik nola egin dio Mumbruri, orain buruz buruko egingo diapa. Begira, jak! Ez du sartu, erantzuna zen hori. Pertsonala egin diote Mumbruri, 57 eta 40, entzuten dugu ondo asko zona ari direla agintzen. Oin buruzkoa. Leia Mumbruk eta Bernien artekoa, ondo baina beto ezagutuko dute elkar bi jokalari hauek hainbat urtez. Elkarrekin Espainiako selekzioan egon baitira, biak munduko txapeldunak, 2006an Japonian. Hori da. Gero Madrileko Europeoan zilarra ere bai, eta Pekineko joku olimpikoetan ere zilarra. Basile Jadiz. Zizisek barrura. Askotxo, ez da. Herbeli aleju bat eskatzea. Lewis bizkorri bilida, horazkarri bilida. Frankek irukoa. Sartu egin du Murtziako antolatzaileak, 57 eta 43. Berdinduta, orain arte 3. laurdena. Zortzina. Mumbruk, bai! Oso ondo nagusi dira bilbotarrak. Garbi gainera gaurko partidu honetan. Itxura daukan Orgeagokak, edo hala iruditzen zait niri behintzat, ez diola eskatzen Bilbao Basketi onena ematea Murtziak orain arte. Neiko garbi dago, ez? Lehenengo laurdenean neikoa izan du kontraraso batzuk antolatzea. 8-10 puntu lortu ditu kontrarasoan bidez, 15 punturen aldea ere bai, lehenengo laurdenean, eta geroztikan alde hori kudeatzen. Esan dezun moduan, zaitasun gutxi, oztopo gutxi, puntua trukatuz eta disfrutatzen ari dira. Alde baten eta batean, gehiagin nekatu gabe. Hamiltonek errebotea, Zizis. Jokoa antolatuz eta baloia gorantzara manez, iritsi zaio Basile Jadizi, hor da irukoa! Kostas Basile Jadizek piztu dira apur bat minibilan ere. Bai, orain arte partia nahiko lasai joan da, eta bueno, zalek ere ez dute zer esan handiegirik izan, tarteren batean bai, noskeri, bere taldea betere animatzen izan dira, baina orain ozenago entzuten zaie bide batez, badugu zenbaki ofiziala, zifra ofiziala, gaurkoan hemen Miribilan Bilboarenan 9.200 eta 3 ikusa ditugu. Jende asko da hori gero, Jende asko da hori, aste azkena izateko, pertsonala egin diote Mumbruri eta asarre bere buruarekin bigai bateko nahi zuelako. Bai, eta aukera hon bat galdu dolako, ez? Gaur iruko marratik ez du asmatua indikan, hor barrukaldean ari da jokatzen, beko zutonean, mozketak eginez hor esparru barruan, eta hala ere partia polit bat betetzen ari da, 6 puntu, 4 errebote, eta baina aukera izango du, ez? Haunditzeko bere zenbaki. Gorka Arrinda jauna, Bilbao Basketeko akzionista nagusia, akziodun nagusia, datorren larun batean aurkeztuko dute
Sponsor edo babesle berria Uxue izango da, behin eta berriro esan dizuegun bezala, eta festa egingo dute. Hemen Bilbon, Hiribilan, zuzenean eskeniko dizuegu baita partidu hori, Bluesensen kontrako norgehiagoka hain zuzen ere. Uxue izango da babesle berria. Eta beraz, gaur azken norgehiagoka, azken partidua Bilbao Basketek kamiseta babeslerik gabe duela. Berni Rodríguez eta Herbel. Jolas, Jolas egin dio hor Bernik, Kalitate handiko jokalaria da, ez? Lehen bere kurrikulunari biztaizo bat eman diogu eta horrek adierazten du nahiko garbi, ez? Ze trebea den eta zenbateko kalitatea daukan gaurko gunean, Endesa Ligan hainbeste urte jarraitzea ez da erreza, eta hemen erakutsi du, ez? Doaiak dituen. Ez hori bakarrik, azken bi partiduetan, esan nahi dut ez dela bakarrik orain artekoa, azken bi partiduetan 42 puntu egin ditu, 9 iruko sartu zituen lehengoan, eta bi partidu horiek batu ezkero, 9 asistentzia eta 45eko balorazioa ere bai. Eta gaur Antelok esate zuen, ez hori bakarrik. Gero epaileen aurrean ere Berni Rodríguez da, noski. Noski baietz. Juanek esan da bezala, munduko txapelduna. Izenak izaten dira, ez izenak izaten dira. Erasoan, Ukan Murcia, min hartu du hor, iruditu zait Txilik, barrurantza Herbel, oso ondo. Eta Zisis eta Tili, min hartuta gelditu dira hemen, bestaldean hala ere, ez dute partidua gelditu, Tili ondo dago. Hor da, Herbelen kontra. Erotuta zetorren da. Bai, ikustezan gainaz, Herbel oso erne, aukera bat zeukala gainaz zama hori hartzeko eta nahiko ondo harrapatu du, ez mugimendu hortan Tiliren barnekalde. Orain txalo artean badu aulkia Axel Herbel, bide batez utxartea dago, atxena jokalari guztientzat, baina txaloak noski beltzezko izanentzat armailetatik. Eta bukatu da Donostian, Ilunben, Lagunaro eta Kai Zaragozaren arteko norgehiagoka eta albiste onak Euskal Saskibaloientzat, batez ere Gipuzkoarrentzat. Lagunarok irabazi egin du gaur, 79 eta 70. Lagunaro garaile lehenengoz Ilunben, eta garrantzitsua benetan emaitza 79 eta 70 irabazi dio Lagunarok Kai Zaragozari, lehenengo garaipena dute etxean eta bigarrena denboraldi honetan. Behondeiela behar zuten eta garaipena Lagunaroko. Bai, lehen aipatu dugu, beharren zegoela eta gaurko partida edo bizikoa zela, ikusita gaina ze gutegia daukan etorkizune eta epe laburrean. Eta horrelako emaitz baikorra lortzea, nik uste eta arnazaldi txiki bat emango diola, taldeari. Jokora berriro ere, jokora berriz ere, hemen Miribilan Bilbao Basket eta Ukan Murziakoak, hemen egia esan, ez dugu momentu honetan ikusten, arazo handirik izan dezakenik gaur Bilbao Basketek partidu aurrera ateratzeko, partidu irabazteko, 9. garaipena lortzeko hain zuzen ere. Hala ematen du, lasai antxan dela jokatzen gaur Bilbao Basket, saiatzen ari da, Quintana taktikoki presioa eginez, zonakako defensa desberdinak erabiliz, baina hala ere irakurketa zuzena egiten ari da behin eta berriro, Bizkaitarrak eta nahi bezala kudeatzen markagailuaren lortu duten aldeak. Basileiadis bakarrik, begira, bera bakarrik egin du jokaldia alde batera, bestera, keinua, banoa, sartuko naiz eta jaurtuta barruta. Partia arreza dira jokatzen, hiru jokatzen ditu 3,5, baina hala ere zenbaki onak lortzen ari da, 14 puntu daramatza eta oso erreza dira jokatzen. Bi sartu ditu hirukoak gainera Basileiadisek. Motz gelditu zaio baloia hor Txiliri, Bilbotarren mesedetan. Numbru, jokaldi antolatu du kapitainak. Basileiadis, bera bakarrik. Errazagoa zirudien bakarrik gelditu da eta personala orain egin dio geitenzi Ruxek Grimau. Bai, bortitzak jaurti duot, Basileiadisek, bazirudien taularen aurka sartu nezuela, zaskirak eta hori. Eta orain bai txalo zaparra da, Hamiltoni partida bikaina orain arte.
pivot estatu batuarrarena, 17 puntua, hainbat errebote, asistentziak 4 edo 5 ere eman ditu, erraldoi gaurkoan. Eta balorazio arloan, eta maika puntu dara matza. Eta ez hori bakarrik, Bilbao Basket talde moduan, puntuko balorazioa lortu du, eta baindikan ez da bukatu, ez, 3. laurdena, pentsa zenbateko aldea dagoen talde batetik bestera. Roger Grimauren jarrera, Roger Grimauren defentsa ikusi dugu berriz ere. Franken atzetik dabil orain, Berniren irukoa, ez da sartuko, errebotea Rakovicek. Grimau. 2:45 oraindik, 3. laurden hau bukatzeko. Eta pozik zaleak mirimilan taldearekin. Egia esan ohitu egin dira, taldea irabazten ikusten eta noski garaipenekin ohitzen danak ez du gero partidurik galtzen ikusi nahi inor. Frank, Barlow, bera bakarrik aleginean, Luzetxo, errebotea Basileia izek, bado asistu bizean greziarra, Frank dauka parean, pertsonala egin dio, Josep Frankek, 2. denboraldia du Murtzian, ze egia esan, taldea erdia behintzat eraberritu egin dute, eta jokalari gutxi dira 2 denboraldi daramatenak Murtzian. Bai, egia esan, oso taldere eraberritua da, zuk esan bezala, eta iaztik 4 jokalari baino ez zituze, baina 4 jokalari hauen, 2. urtea da Murtzian, Andres Miso, Josep Franz, gaur ezagoen Juan Ignacio Hasen, gainera bera da taldeko kapitaina, eta David Barlow australiarra, horiesek dira iaztik dauden jokalari bakarrak, gainontzeko guztiak estreinekoz daude aurten Murtzian. Bai, eta badirudi ez, atzerritarrakin asmatu egin dutela, 12 partida jokatu ondoren 5 garaipen, ikusita ze larritasunak eta nola ibili ziren baiaz, ez dago gaizki ez, Murtziarrentzat horregotea lasai antxean, ez, oaindikan hor leku epelean, sailkapenari begira. 5 garaipenekin, bai. Bai, eta badiru orain arte. Etxean atera ezkeo partidak bide hontatik jarraitzeko aukera izango dutela, ez, nahiko lasai. Azken momentuan jaurti du hor Barlow, eta sartu egin du irukoa gainera. 70 eta 51. Pilepic. Ziziz. Rakovic etorri zaio gora laguntzera, ez du biderik aurkitu Zizizek. Berriro Rako, jokaldi antzekoa. Atzekaldean zeukan Roger Grimau, baina Frankek igarri egin dio pertsonala Grimau. Ez du bat barkatzen. Ez du bitan pentsatzen. Ez du bat barkatzen. Saskirak eta errezarik ez dago baimenduta, hemen Bilbon eta bain eta berriro, ez, kontraeraso guztik faltan bidez gelditzen dira, ez baldima dago defensa ondo kokatuta. Gainera da, normala da, partiaren bilakaeraren gatik, baina orain arte Bilbao Basketek 10 falta baino ez ditu egin, eta laurden bakarrean ere ezagone bonusean. Orain berriro ere kantxako zonalde horretan, kantxa erdian alegia, arazoak ditugu, garbitu egin dute bigarrenez, ez dakite irrisgarria dagoen, labaintzen diren jokalariak, edo kontrakoa, zeo zer horre itxasten dituen jokalarien zapatillak. Berni Rodríguez barruraino sartu da, falta eskatzen zuen ez diote eman epaile Roger Grimau. Ez ba, kanpora, Rakovic. Lasai, antolatzeko jokaldia berriro ere. Eta katxikariz, Ziziziz zer egin behar duen esanez. Bai, talde berria doka, ez, bea bakarrik ari da bosteko... Ondo! Oiko bosteko batik eta kudeatu inber, ez, aldea. Oso ondo Ziziz, baita jokaldi honetan ere, egia esan, kosta egin zitzaion denboraldi haseran greziarrari bere maila ematea taldean sartzea, genekien dano profesionala handia dela, eta gainera talentua ere baduela, baina batez ere, ara, ez. Ez da gipa? Ez du balio. Ez. Balegin du da Borman. Baina Kalatrava epaiak oso azkar adierazi du hor. Ni pentsatzen nuen, alderantziz izango zen, baina hor bultzada biek elkarri eman diote, bai. Eta ez dakit zalantzak izan dituen edo ez epaileak, eta azken momentuan erabaki du Frantzen falta izan. Nahiko azkar adierazi du. Ikusi bezen laster adierazi egin du, ez zuela balio. Oso ondo, Betko kamaratik hartutako irudi hori. Igerri egiten genuen nola zeuden baloiaren zai, ezta? Bata sartzeko eta bestea defendatzeko, jakina. Elkarren kontra, besotikan helduz,
Eta hala ere, lortu du, ez? Jaurtiketa bat egitea, ez diote baliozko eman, baino bi jaurtiketa libre lortu ditu. Han, korta ere. Gonbidatu moduan gaur hemen. Hasi da, Kaikukin dagoeneko denboraldia prestatzen. Gaur, Miribilera etorri da, Saskibaloi ikustera. Jose Luis Korta. Tili, hor da Tili berriz ere, zein ondo. Dotorea, Bai gero, esan dugu, goiti jokatzea gustatzen zaiola, baina hori oso goitik etorri da gero. Eta gainera, rektifikatu egin behar du, egin behar izan du. Etzen zuzena eta etzen bakarrik sartzea. Atletikoa, mutila. Kanpora hor da! Bai! Oso ondo Fran Pilepic, maite dute ba zaleek, eta zenbat posten diren Pilepicek hirukoak sartzen dituenean. Orain arte 3 alegin egin ditu, eta bakarra sartu, hauxe da partiduko lehenengo saskiratzea Pilepicentzat, baina jendearen babesa badu behintzat. Begira, azken segunduan, nola sartu duen bazterretik Geitensek, 77 Bilbao Basketek, 55 UCAN Murcia. Amairugarren jardunaldia, Endesa Ligan, 77 Bilbao Basketek, 55 UCAN Murciak. Erraz orain arte hemen Miribilan, irabazi egin du Lagunarok 79 eta 70 Kai Zaragozaren kontra, eta aurretik da Valladolizen, Caja Laboral 56 eta 71. Baina estadistikak berriro pasa dizkigute, 3. laurdenekoak ofizialak, aldea markagailuan handia da, 22 puntukoa, baina balorazioari begiratzen badiogu, ikaragarria da. 112 Bilbao Basket, 55 Murtzia, 67 puntu gehiago balorazio arloan. Gaur erakusten du, gaur datu horrek erakusten du, kantxan ikusten ari garena, Josean. Bai, nahiko garbi ikusten ari gara, ez hasieran aipatu dugu aldea zegoela batez besteko balorazioan partiduero 10-11 punturen aldea dagoela, ez du ematen gehiegi, baina hori partiduero asko izaten da, eta elkarrekin tokatu ezkeo, begira zer gertatzen dan kantxan gainean, ez alde nabarmena. Geirens eta Morman, Frantziarra defentsan, Pilepic, Antelokin dago, desente handiagoa da Antelo, kanpoko jaurtiketa ez da sartuko, Antelok ikutu du, baina Pilepic hor marra zapaltzen zegoela iruditu zait, ezta? Hemendik ez dugu ondo ikusi, baina bai, horixe adierazi diote, gorputzarekin, lurrean zen eta. Bai, Perez Pizarro egin gainean zegoen eta nahiko garbi ikusi du, ez da lantza gutxi zeuzkan horre paila. Muermanek errebotea, badoa Basileiadis aurrera. Partidua nabarmen irabazita dauka Bilbao Basketek. Baina orain joan etorriko norgehiagoka ari da bihurtzen gaurko hau Miribilan. Ziziz. Basileiadis berriz ere. Kanporantza, hor da, Ziziz, bai! Iru, Zizizek kanpotik, gustora. Bai, eta partia proposa guain, ez? Sistemak lantzeko alde batetik bestera, entrenamentu moduan, ikusita ze aldea dagoen markagailuan, ez? Gozatzeko aukerak dituzte, gaur Bilbao Basketeko jokalariak, eta hortaz aprobetxatu behar dute, ez? Beste aldean ikusten ari gera, apaintzen ari dela markagailua nola edo ala, iruko marratikan, eta, bueno, lortu ezkeo bere helburua, hurbiltzeko aukera izango dutela, ez partidan bukaeran, baina ez arriskuan jartzeko emaitza. Kejarik ez etzor, kexurik ez ez, Katsikarisek, Rakovitsi eta jeisteko azkar defentsara. Hori ere ondo dago, exigentzia. Gaizta partidua erraz joan, azken momentura arte eman onena. Zizizek behean hartu du baloi hori, berago oraindik Rakovicek. Ez du utziko, Ez du baloirik emango. Txistu entzun arte. Hala ere gaur ez dago sartuta partidan. Gaur Rakovicek ez ditu hainbesteko zailtasunak hor barrukaldean, baina ezinean dabil 2 puntu lortu ditu, 3 errebote ere jaso bai, baina zenbaki txarrak lortzen ari da.
Pilepicek miso dauka aurrean, Basileiadiz. Jaurti egingo aldu ba, ez. Kanpora, Ordazisizentzat. Berriz ere, azken segunduan egindako jaurtiketa zen eta Mormanen pertsonala. Ez dago konforme, ez dago gustora, konforme behar bada bai, nabarmena izan delako, baina Katxikarisek irutze zait pentsatu duela etzen beharrezko. Hogeita 2 puntu goitik dira Bilbao basketekoak, partidu erosoa, eta gogoan izan, aipatu dizuegu datua lehen Norgehiagoka hasi berritan, orain arte Murtziak ez du sekula irabazi Bilbon, ez da gaurkoan ere itxuraz. Eta Pilepic, minutuak jokatuz, datua da hori, Pilepic'i eman dizkio, honelako Norgehiagoketan, baina eman dizkio minutuak, ez dakit hauek kalidade minutuak izaten diren ere ez. Bueno, aurkari on bat dauka aurrean, ez? Geiten salida defenditzen eta dagoeneko 12 minutu jokatu ditu orain arte Pilepicek eta aukera izango du, ez? Gehiago jokatzeko. Eta horrelakotan, ez? Lortzen dira gutxienez eskarmentuak eta horrelakoak eta badirudi, ez? Aukera izango dela ikusita nola joan partida errotazio luze bat jokatzeko. Barruraino sartu da hor Antelo eta 2 puntu egin ditu Uka Murtziarentzat. Ziziz! 7-20 partidua bukatzeko. Pilepic. Hemen ere, biribilan, Bilbao kantuan. Zaleak. Behar bada usartegia zen baloi hori. Basileiadisek eman duen hori. Jaurtiketa. Antelok ez. Errebotea. Geitensek. Eta orain, kanpoko jaurtiketa berriz ere. Murtziakoek, Pilepic. Pertsonala egin dio Misok. Entrenatzaileek beti esaten dute moduan, kontrarosorik ez. Eta Quintana. Oraingoan bere jokalariak animatzen, Antelori esenez ondor, bakarri zagolako ondo jarti duelako, eta animak emanez ezin dituzte besoak kaso. Erraz galtzen ari dira noski, baina, bueno, oraindik asko falta da, partiari buelta matea zaila izango zaila, baina bintzat duintasunez ere galdu dezakete. Eta komentatu nahi nuen Murtzia erakusten zergatik den agian ligan puntu gehien jasotzen dituen taldea. Gaur bintzapai, gaur eunetik gertu izan diteke, horrela jarraitu ezkero. Basileiadiz. Mormanek jaurtiketa oso laburra. Jaurtin nahi zuen, eta defentsa gainera etorri zaizkiola konturatu denerako erabaki hartuta zeukan jaurtitzeko. Oso ondo orain baloian mugituz Murtziakoak, ez du asmatu hor, Joe Raglanek. Basileiadiz. Pilepic orain sistema lasai egiteko eskatu du. Katxikarisek, barrura, Rakovic'i, pertsonala egin dio garbi Kim Tilik. Eta txaloak armairetatik, ironia handiz, noziz, orain arte lau falta zeramatzan laurden honetan Bilbao Basketek eta, bueno, horietatik 3 behintzat protestatu dituzte armailetatik. Oraingoan Bilbao Basketen aldeko esango du da, falta izan da. Eta hori txalotu egin dute armailetatik. Bila batez aldaketa antolatzaile postuan, Ruie Grimau, kantxan eta Zizizek atxen minutuak izango ditu. Grimau, bera bakarrik. Ara, ez ba, ordurako bera zetorren. Bestela ze jauzia daukan mutilonek, Ze jauzia daukan Kim Tilik. 2 metro eta 11 da, hori ere egia da. Eta jesarlekoan lasai, Hamilton, kamiseta jantzita, toalla bizkarrean ipinita, Mumbrú ere bai, badirudi orain, minutuak beste batzurentzat izango direla. Hamiltonek, orain arte 31ko balorazioa dauka, kontu. Antelo berriz ere. Ondo, Txili jokaldi horretan, eta utxartea izango da, 82 Bilbao Basketek, 62 Ukamek, Ukan Murtziak, 20 goitik Bilbotarrak. 82 eta 62 aurreti Bilbao Basket, eta nolakoak entzun ditugun atseranaldi honetan. Oxan. Arrazoia dauka, ez, Katxikarisek ikusita gainaz zer relajazio puntual erakutsi duen taldeak azken minututan. Eta entrenatzaile greziarrak ez du nahi, ez horrelak hori gertatzea, nahi du tensioa mantentzea, defentsa hona lantzea,
eta ez jokatzeko aldearekin, ez nahiko garbia dio bere jokalariei, ikusita nola iziren jokatzen aldaketaren bat egiteko prest egon da, oain Herbel kantxaratu du eta badirudi ez duela nahi berriz gertatzea. Ez. Lehengoan Tabaki entzun genion, garbi, gogoratzen Txedebitaren kontra, arek inglesez esan zuen. Honek espainolez, gazteleraz esan du, baina entrenatzaileek tensioa nahi dute beti kantxan, jokalariak elitean azken segundura arte eman behar dutela ematekoa pentsatuz. Ara nola utzi dion, Herbelek. Basileia dizi, baina hor gero txapela ipini dio Antelok bestela. Ikusgarria zen jokaldia. Motz, Antelo berriro ere orain aurrekaldean ez dela pertsonalik, asarre da Antelo, baina beltzak erasoan. Bilbao Basket, Basileia dizirukoa, ez da sartu. Azken 5 minutuetan sartu gara, 84 eta 62 Caja Laboral ere nabarmen ari da irabazten, goitik gaur 3 euskal taldeek irabaztiko dute itxuraz. Bai, tentsio gehiago sartu dio baina Bilbao Basket bere defentsari eta aukera badauka abiadura gehiago sartzeko kontraerasotan edo sistemak azkarrago lantzeko, hori nahi zuen Katxikarisek ustarte honekin eta badirudi lortzen ari dela. Grimau eta Pilepitx. Kroaziarrak berak bakarri jokaldi egin nahi, labur gelditu zaio, sartu daba Ausart, baina orain arte 3 bat baino ez du egin Pilepitxek. Rakovic defentsara, gorputzarekin ere bai, eta atzera izango da hori. Bai, Rakovicek eskuratu du baloi hori, presioa egin dio Tili frantziarrei eta hor behartuta ikusi da nola edo ala barrukaldea biatzea baloi hori, baina ikusi dugun naino jondan, Joko zatzera izan da, nahiko garbia. Eta partiduaren emaitza garbixan mardamogen ez, Sanbek jokatuko aldu edo Sergio jokatuko aldu edo... Ez dakit, baina badirudi ez Munbruk eta ez Hamiltonek ez dutela gehiago jokatuko ez, hor nahiko garbi ikusi dugu, oain kudeatzeko aldea berriz ere ziziz kantxaratu egin du. Ara Rakovicek zer egin duen. Urrunetik jaurti eta sartu. Rakovic ere, horretarako gauza dela erakutsiz, entrenatzaileari eta bere buruari. Bestaldean orain, Pili iritsi da, baina ez du ondo asmatu gero. Ondo Herbel, ondo punteatu du, nahi zuen birrinketa bat lortu, baina hor ikusi du jokalari berriarra. Ratxapai. Eta oztopatu egin dio jartuketa hori. Eta orain utxartea eskatu duena Oskar Quintana izan da. Hemen jendea pozik bien bitartean, txalotzen eta gozatzen bere taldearen garaipenarekin. Bai, hor dira partziala, 50-15 lehenengoa erabaki horra izan da. Noski, horrela irten ez eta 50 puntu sartu ezkero aurkariari. Bai, ia perfekzioa lortu du lehenengo laurdenean eta hor lortu du nahiko aldea, ikusita gainaz zer estasunak eman dizkion Murtziak hasieratik. Quintana entzungo du. ¡En cabeza! ¡Ey! ¡En cabeza hacemos daño! Himon here, play pick and roll. Si jugamos este bloqueo, le invertimos aquí duro. En este bloqueo atacamos aquí, hay tiro aquí o en la continuación. Vamos a jugarlo bien, convencido, Miki. Juegas tu primer bloqueo para que Andrés no ataque el segundo. Si es al revés no pasa nada, ¿ok? En los bloqueos mucho más duro para pasar por arriba y por abajo. Aquí en defensa, ¿está claro? ¡Venga, vamos! Venga, vamos, 3 minutos más, vamos. Eta gustora Miribilara hurbildu diren zaleak 9.000-tik gora gaurkoan ere, ez da, Juan? Bai, lehen komentatu dugu, 9.203 eta batez besteok okerez banago, Miribila da, Bilboarena hau da, Liga ACB-en gehien betetzen den pabilloia. Baitare Buesarena hurbil izango du, baina bi euskal taldeen pabilloiak dira gehien betetzen direnak. Saskibaloia, bizi-bizi! Euskal Herrian, eta Gipuzkoan ere gaur ikusi duzu eta Lagunarok irabazi egin dio Kai Zaragozari. Eta ezakite Quintanak ez ote dituen azkeneko minutu hauek, jokaldi ezberdinak lantzeko, azkeneko utxartorretan hainbat jokaldi adirazi ditu, batez ere bere kanpoko jokalariek jaurti dezaten, Mikel Serbera gazteare kantxaratu egin du.
argia denez, bueno, partida ja galdutzat eman du Torrelavegako entrenatzaileak. Baloia beltza izango da. 3 minutu eta 15. Oraindik partidua bukatzeko eta euren numeroak hobetzeko erabiliko dituzte. Bilbao Basketekoek koparantza aurrera pausua da. Aurrera paso galanta ez, ikusita ze emaitzak ari diran ikusten, badirudi ez, horrelako garaipen bat lortu ondoren aukerak izaten direla ez, hor goi mailan mantentzeko. Eta hori kontuan izanik jarraian izango dutela beste partida bat larun batean. Eta horrek ematen dio, ez, beste aukera on bat jarraitzeko hor punta-punta. Berak atxikerisek ere esan zuen, gero Endesa Ligan dituzten partiduak, Barça, Valencia eta horiek, eta gainera Europan jokatu behar, ez, Euroligako antzeko garaiak izango direla horiek. Horregatik hainbesteko asarrea, ez, gaurko partida izango da, baino lana egin behar da, etorkizunari begira eta hori nahizun eskatu, ez, gustarte hor da. Matt Geirensek sartu du orain, 3koa, Ziziz, baloia gora eramanez, eta aurrean Zerbera gaztea dauka bai, Mallorcakoa, lehen Juanek esan bezala, Pilepic, Rakovic, eta Ziziz berriz ere. Era bakarrik egingo aldu bai, okaldia, pertsonala egin diote, eta Zizintzat izango dira orain, jaurtik eta libreak. Zizizek, orain arte 9 puntu egin ditu eta 19ko balorazioa darama. 6 asistentzia eta 3 errebote lortu ditu, eta antolaketa bikaina betetzen ari da. Barrura lehenengoa entzun egingo dugu, Zizizek baloian botea nola, eta gero barrura sartu ezkero, zaz, sarean barrura. Horba, zarata polita da hori, soinu edarra da hori gero. Batez ere euskal talde batek sartzen duenean. Noski bai ez. Beno eta gaurko garaipenarekin ja hanka eta erdi du errege kopan, ez da, Bilbao Basketek. Normalean 10 garaipenekin ja ziurtzate esaten da, talde bat errege kopan dagoela, 9 garaipenekin kokatuko litzateke Bilbao Basket, beraz bat gehiagorekin normalena izango litzateke, Gasteizen egotea hurrengo otsailean. Noski eurek zerrenda buru nahi izango dute, eta horretarako bat baino gehiago irabazi beharko dute. Baina aurten inor gutxi izango ditu zalantzak, ez, Bilbao Basketek txartela lortuko duela kopan egoteko eta nahiko garbi gainaz, ez, gero lortzea lehenengo lau posizioetan kokatzea edo ez, hori ez dakit garrantzi handikoa izango den edo ez, ikusita Barcelonak ilikolo da bilena eta ez dakigula baindikan nun kokatuko den, ez. Baina behar bada Barsaren kontra jokatzeko momentua ere oraintxe da, ze seguruenik denboraldia zeran gogorrago egongo dira. Erbelek jaurti du urrunetik eta errebotea berriz ere bilbotarrentza da, pertsonala egin diote hor Grimauri, eta ara Sergio Sánchez kantxara horregatik dira txaloak, begira. Jende asko zutitu egin da Sergio Sánchezi harrera egiteko, Zizizen ordez kantxaratu da, ez zitu normalean minutu gehiagi izaten jokalari honek, baina aprobetxatzen ahalegintzen da. Debuta egin du, bai Eurokopan, Bulgarian jokatu zuen, eta saskiratze bat sartu ere jaurtiketa libre batean, eta ligan ere bai, Endesa Ligan ere bai. Joventuten aurkatzenko 2 minutua jokatu zituen, asistentzia bat eman zuen, ondoren berarekin hitzaiteko aukera izan genuen eta oso emozionatuta zegoen, oso pozik. Arba, gaur beste pare bat minutu izango ditu bizkaitarrak. Barrurantza Liwisi, errebotea berriro ere berak jaso du, eta Rakovicek pertsonala egin dio. Kaja Laboral oraindik ere irabazten ari da, eta irabazi egingo du gainera, 77 eta 80 momentu honetan, beraz garaipena, 3 euskal taldeek irabaziko dute, esan aspaldiko partez. Aspaldiko partez, bai, jardunari bikaina ez, 3 talde euskaldulentzat eta hobekuntza erakusten duen lagunarok ere hemendik aurrera.
ikusita gaurko partida nola irabazi duen, hemen badakigu sendotasunez ari dela jokatzen Bilbao Basket aurtengo denboraldian, eta Kilikolo ibili ondoren kaja laboralik ere lortu duela, bere bide zuzena. Ea ba, Grimau. Jordi Grimau, Rakovic. Horre bekaldetik ikutu dute. Sarea ala ere, azkenean balekoa da. Jaurtiketa eta saskiratzea. Eta bikoitzak. Zerbera gazteari bai. Eta datu bat emango dizut, Josan baita joan da batez ere. Zalei jakina, Quintel Woodsek gaur 19 puntu egin ditu. Lagunarorentzat. 19 puntu. Esnatu da, itxura batean Quintel Woods, Salgadok 18 eta Taylorrek ere 12 egin ditu. Ona da! Kanpotarrak direnak, hortarako ekarri zituzten eta asmatzea, ezta? Bazen garaia, esnatzeko, eta ea bide hortatik jarraitzen duen, ikusita ze beharra daukan taldeak berengan, eta ea entzun duen oharra, nahiko garbia izan zen Situ Alonsoren oharra. Bai. Abisua, garbi. Ikusita nola dagoen taldean, nik uste dut gaurko partida ez bazuten irabazi, Kuksik nahiko garbia zegoela. Galituko Donostian, baina 19 puntu eta 5 errebote, 19ko valorazioak Quintel Woodsek hemen berriz. Bai, komentatu behar nuen, Sergio Sánchezek aukera bikaina du ligan estreinatzeko lehenengoa utxe egin du, ea bigarrena. Horda, Zarata, horda, soinua, posti. Eta keinoa egin du. Bai. Datzarekin gora, eta oso pozik, bai. Bai noski, eta zaleek ere, baina konturatu zara, Josan, lehenengoa jaurtitzen ari zela, jendea da txaloka eta animoak emanez eta hola, eta ez du sartu, eta orduan, eskarmentua zer dan, eta lideraren jarrera ere bai. Grimauk jendeari isilik egoteko esan dio. Lasai, bigarren jaurtiketan utzi zazue mutila pakean. Garantzio handiko jaurtiketa zelako. Sartu egin du Sergio Sánchezek, Bizkaitarra, eta ez entrenamentuetan bakarrik kantxan ere bai, jokatzen. 93 eta 71. Eta badirudi, Katxikarriz ez dagoela pozik, irudi hori ikusita. Esaten dute, Errusiako Federazioak astelenean adieraziko duela norden entrenatzailea, urrengo entrenatzailea. Eta badirudi, Katxikariz izan liteke. Urdunbeak ere zerbait jakingo du. Pilepic, 10 segundu oraindik, Pilepic, bera bakarri jokaldia egin nahirik. Eta begira, oso ondo oraingoan bai. Eta honi ere txaloak pozez Miribilako zalek. 10 segundu partidua bukatzeko, oraindik beste jabetza bat ere izango du Bilbao Basketek. Eta 1 puntutik hortxe. Ez dira iritsiko alare. Luis. Ondo oraingoan barruraino sartuta. 19 segundu partidua bukatzeko. 20ko aldea, goitik, norgehiagoka osoan zehar, Bilbao Basket. Pilepic. Herbel. Rako dauka albo batean, Pilepic bestean orde irukoa. Barrura! Iru! Pilepicen irukoarekin bukatuko da. Norgehiagoka hau. Eta beste ere balekoa da. Ez diote. Epaileek, beraz, bukatu da norgehiagoka. Bilbao Basketek 88, Ukamek 75, babesleari segundu batzuk. Garaipen erraza eta garrantzitsua kopara bidean gaur Bilbao Basketekoek lortu dutena. 88 eta 75, Juan de la Vega. Ez daki protagonistarik baukazun inguruan. Alasa da bai, oraintxe bertan gerturatu zaite Ruye Grimau. Felicidades, Ruyer, por la victoria. Bueno, ha sido más fácil de lo esperado, ¿no? Es que ricasco. Bien, ha estado bien. No, hemos hecho que el partido sea fácil. Hemos salido muy centrados, un primer cuarto con mucha anotación. El segundo, pues ya más igualado. Bueno, lo hemos hecho bien, como teníamos que hacerlo para que ellos no creían que podían ganar. Victoria fácil y también necesaria, ¿no? Porque tras 2 derrotas en Liga había que ganar para meterse otra vez arriba. Sí, más que la victoria en sí, recuperar un poco más sensaciones. Fueron 2 partidos apretados los que hemos perdido.
Pero bueno, bien, volvemos a ganar y vamos a aprovechar a ver si el sábado podemos sumar una más. ¿Qué tal te has visto de base? Hoy otra vez no estaba Raúl López, has tenido muchos minutos, ¿se te ve bien? Bien, la primera parte no, la verdad es que no me ha salido muy bien y ellos han recuperado cuando yo estaba de 1, pero bueno, en la segunda parte pues mejor. Los compañeros ayudan y un partido sale mejor, otro peor. Vale, pues muchísimas gracias y suerte hurrengo partietarako, hori sekizan ditugu Ruile Grimaurrenitza. Horba, garaipena, Bilbao Basketek erraz gainera 88 eta 75, Josan Aldaldur gaur gainera 3 euskal taldeek irabazi dute. Geneukan albiste hori emateko gogoa. Jardunaldi ederra, ez, 3 talde euskaldunentzat, eta esan behar dugu ez hemen Bilbao Basketek oso errez irabazi duela. Fizizen zuzenketa bikaina izan dela eta barrukaldean Hamilton Herbel eta kanpokaldetik Basilea Isek oso errez jokatu dutela, ez? Eta, bueno, txalotzeko Sergio Sánchezen lehenengo puntua. Bai da, bederatzi. Txalotzeko, ez? Bederatzi garaipen daramatza dagoeneko, bederatzi garaipen dagoeneko. Bilbao Basketek kopa gertuago dute eta bigarrena ere bai lortu du. Lagunarok lortu du bigarren garaipena ere, Hamilton 17 puntu 8 errebote 5 asistentzia, 31ko balorazioarekin, bera gaurko partidu honetan, norgehiagoka honetan, jokalaririk onena, balorazio handiena izan duen jokalaria. Egia esan, azken bi partidua, berak Grimauk ere esan du, hortxe azken jokaldietan galdu dituzte Bilbao Basketekoek, badira, itxura batean berriro gorantza. Bai, alamaten du ez, demoraldi guztian izan dituzte horrelako partidastuak eta hala ere ia guztiak aurrera ate dituzte hasieran bai. Bai Cajasol eta Caja Laboralen ezik hori kendu ezkeo beste guztiak, orduan hori gertatzen da, askotan horrelako liga astu batean, baino gaurko partidan errestosun izugarria izan dute. Bukatuta Lagunarok 79, Kai Zaragozak 70, Valladolid eta Caja Laboralen arteko ez da bukatu, baina irabazi egingo dute Caja Laboralekoek, Herbalife Gran Canaria galdu Estudiantesen kontra ez da amaitu, baina datua da hori. Brusens Monbus Barcelonari irabazten, Joventut eta Cajasolanen arteko oso berdinduta, Unicaja 76-53 Canariasek eta bihar Real Madrid Valencia, Asignia Manresa, Macroc Fuenlabrada. Besterik ez gure aldetik, 13. jardunaldien 3 euskal taldeak garaile, eskerrik asko, Josan. Eskerrik asko zuei. Baita Juani ere, datorren larunbatean berriro hemen Miribilan izango gara, orduan Bilbao Basketen aurkezpena, babeslearen aurkezpena Uxue, Bluesensen kontra eta igandean Lagunaro eta Real Madrilen artekoa. Hurrengora arte, eskerrik asko, eta ondo ibili.